Off. No, è vero. Sadenbora josoan izugarrezko lan egin deu eta gaudelekoan gaude zerbaiten gatik, ezta? Nik uste taldea forte da biela, demostratu deu guk ekipoen aurka osako meniteula eta nik uste hortxe gaudela, no? Ba, esatzen kasan ezin bezala, klaro gaudela kopaltxatzeko gogotxu eta nik bintzat argi dunkan behitz. Eta nahi izte ekipo gazte izan, ba, nik uste demostratu deula tegura aldi osoan, ba, gauza gaizki jundianen ere ateratzen ikasi deula. Eta, bueno, gani eretzako zerbait oso polita, ez da beste final bat irabaztea, gainea klubarekin ez dela finali jolaztu orain dira, finala irabazietako patxatzea, izango zen denbora aldia perfektu bukatzea.